Zatozte orain Igor eta Sustrai. Bertsozale gehienok jakingo duzue, baina espadakizue, publizitate pixka bat egitea ez da txarra. Jon Maiak idatzi eta argitaratu du Berriak jaio ginen liburua. Bertsolaritza irauli edo behintzat aldaketa handia bertsolaritzara ekarri zuen belaunaldi baten erakusgarri. Igor, zurea da belaunaldi hori Jon Maiarena eta beste batzuen ere bai. Sustrai, zurea ez omen edo bai. Non bereizten dira belaunaldiak, zer egin dute belaunaldiek bertsogintzan? Belaunaldien arteko gerra dago? Pikatuta zaudete? Jadanik aztu zaizkit doinu eta kantu, gu ere nonbait gara ordutik aldatu. Ideak genituen bertzotan urratu, zuen maila ez da egon Sustrai horren altu. Ez berririk egin ez zarrik mejoratu, ez berririk egin ez zarrik mejoratu. Igor Gehitxo askatu duzu gerrikoan, gurea ez ote da zuen neurrikoa. Humildade gutxita maila handikoa, ez alzaizu gustatzen molde berrikoa. Txapelduna da gure belaunaldikoa, txapelduna da gure belaunaldikoa. Justu uste nuena hasi da kantatzen, hauen dejeak erraz dira detektatzen. Gure belaunaldia da euren almazen, orain hor dabil amets plazetan gozatzen, baina bere aurretik Maialen izan zen, baina bere aurretik Maialen izan zen. Nik txapelekin ez dut hartu oi atsegin, naiz denek hortarako egin bi alegin. Gu kantuan gabiltza jende askorekin, plazetan frontoietan gaztetxeetan berdin, baina guri ez digute libururik egin, baina guri ez digute libururik egin. Ez dituzu merezi
Noski liburuak zer kontatu gehiago badauka munduak. Ez zaudete eta sustrai horren apainduak, zer ote du bazuen kantuko buruak, 8. eskuko rimak ta doinuak, 8. eskuko rimak ta doinuak. Zuen estiloa ta zuen begirada, lehengo belarritako gaurko alkondara. Eskerrak noiz baitirten zineten plazara, baina batalak eman beharra argitara. Igor Gainbera baten lehen seinalea da. Igor Gainbera baten lehen seinalea da. Beraz liburua da, laizter eskasteko, geroa daukagula, itxura tristeko. Hain tontoa naizenik, etzen dun usteko, sustrai gogoan eukan neronek azteko, baina joni esan nion berak idazteko. Baina joni esan nion berak idazteko. Erakutsi nahiean duzuen nibela, ahotikan atera zaizuen gibela. Jon Maiak idatzita edo zuk bestela, historiak oroituko zaituzte horrela. Egainaren semeak izan zinetela, egainaren semeak izan zinetela. Batek daki geroak zer esan dezaken, zuek ere nahikoa lanpaietzan aurten. Horri biltzen zarete ditzaket nitzaken, errimata sintaxi perfekzio baten, baina ez diguzue zertxo esaten, baina ez diguzue ezertxo esaten. Zezen zauritu bada lehen miura bravo, nunbait entzi errorik ez du nahi igaro. Igor segiko dugu trampaldoz trampaldo, zuek segi esaten gerozta gehiago, baina urtengo txapela esleituta dago. Baina urtengo txapela esleituta dago. Omendu gura nuke nik nire laguna, liburu
zalduna luma, eta hitz jokoetan horren buruduna, esleitu bota duzu ta horren antzuna, Jonen liburua da esleitu duzuna. Jonen liburua da esleitu duzuna.